Kaixo, Eneko Tejada Garitano naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta oraingo honetan ikasketa ingurune virtualetaz mintzatuko natzaizue. Ikasketa ingurune virtual bat diseinatzeko momentuan, bi alderdi ezberdindu behar ditugu. Batetik alderdi pedagogikoa eta bestetik alderdi teknologikoa. Orduan, diseinu pedagogiko bat egiteko, kontutan izan behar ditugu zenbait elementu. Nolabait izango litzateke planifikazioan jorratu edo landu ditugun elementuen garapena. Planifikazioan helburuak, edukia, metodologia eta ebaluazioa ikusi baditugu, horien edapena edo garapena hauek izango lirateke, ezta? Orientazio orokorrak, helburuak, edukiak, formakuntza eta estrategiak, ikasketa ekintza, baliabideak eta ebaluazioa. Nolabait orientazio orokorretan egingo genukena da, adierazi edo plazaratu ikasleek jakiteko, hor plazatuko genuke, zeintzuk aspektu dira importante edo zergaitik, argudietuko genukena da, zergaitik importantea da kurtso hori egitea eta helburuak lortzea. Helburuetan ikasle jakin beharko lukete egingo dituzten ekintzak zertara bideratuta dauden, edukiak ze ezagutza mota landuko duten, ikasleek ere jakin beharko lukete, formakuntza estrategiak esan bezala, hor sartuko genukena da, eta ikasketa ekintzetan ere batekin sartuko genukena da metodologia, gu metodologikoki zer da planteatzen duguna, ikasleek egiteko, eta ikasleek jakin beharko lukete ere zer nolako ekintzak egingo dituzten. Azkenik ebaluazioa eta baliabideak. Esan beharra dago ez dagoela beti orden bera jarraitu behar, edota horko elementu batzuk ere omititu ditzazkegula. Ikasketa ingurune virtual bateko diseinu klasiko bat izan daiteke ondoko hau, helburu batzuk, helburu horiek justifikatzeko orientazio batzuk, gero edukiak, oinarrezko materiala, landuko den oinarrezko materiala, jarduerak eta ebaluazio irizpideak, ikasle jakiteko zer da egin behar dutena eta egin dutena ondo dagoen edo ez, inguruko irizpide batzuk, gero ezagutza adierazpenaren kokagunea, eta azkenik kontsultatzeko bibliografia edo sakontzeko bibliografia egongo litzateke, edo egon daiteke. Baina, klaro, diseinu pedagogiko hori ere, diseinu teknologiko batean soportatuta egon behar da. Orduan, diseinu teknologiko horrek nolabait 3 atal jasotzen ditu, oinarrizko 3 atal jasotzen ditu. Hau da, ikasleek guk diseinatzaile moduan, pentsatu behar dugu zelan heldu araziko diegun informazioa ikasleek ezagutzen bihurtzeko. Da, ikasleek zer nolako informazio sartze izango duten. Zer informazio horrekin zer nolako erabilpena egingo duten, eta zer funtzionaltasun teknikoa izan beharko luke erabiltzen dugun plataforma edo web 2.0ko baliabideak. Hitz egin dudanean sartze eta erabiltze, ez naiz erreferitzen edo ez dut aditzera emoten ikuspegi pedagogikoa, baizik eta ikuspegi teknologikoa. Hau da, nik planteatzen dudan informazioa soportatuta egon daiteke, esan bezala plataforma batean, edo web 2.0ko baliabide batean. Eta erabiltze horrek ere, egongo litzateke lotuta edo relazionatuta web 2.0ko baliabide edo erramientekin. Orduan, hemen guri sortzen zaigun arazoa komien artean da kontzeptu eta arkitektura libreko edo baldintzatutako ikasketa virtual bat sortzea edo diseinatzea, bai edo ez. Orduan, bat edo bestea, alde eta kontrako kontuak ditu, ezta? Batetik esan beharko genuke libretasun hori, web 2.0ko baliabideak aukeratzea emango ligukela. Hau da, nik blog, wiki eta sare sozial ezberdinen bitartez, nik nire ikasketa virtual ingurunean sortu dezaket. Baina, klaro, horrek ere egiten duena da, sortarazten dituena da, arazo txiki batzuk. Adibidez, nik nahi izango baniu ikasleak bertara etortzea, bera publizitatzea kostatuko litzaidake. Aldiz, plataforma batean kokatuko banu guzti hori, hau da, nire diseinu pedagogikoa plataforma batean kokatuko banu, orduan ez legoke inongo arazorik izan ere plataforma nolabait
askotan publizitatzen dute beren burua. Eta orduan ikasle bertara etortzeko ez lukete arazo handiagirik izango. Hori bai, plataforma horrek emango dituen edo ematen dituen baliabideak estandarrak izango lirateke. Hau da, nik ez nituzke aukeratuko. Hau da, plataforma horrek emango ligukena da bere bloga, bere wikia, bere sare soziala edo dena delakoa. Eta nik kanpotik zerbait ekartzea barrura, kostatuko litzaidake. Eta bueno, nolabait hau izango litzateke ikasketa ingurune virtual bat diseinatzeko gomendioak edo kontua. Eskerrik asko zegoen arretagatik eta hurrengora arte.